Andra Maixak heldu dira Atxabaltara, ikusten da, kalietan zier, Atxabaltarrak juergago goaz da zela. Eta bueno, naiz eta bixerdan jaixen hasiera ofiziala, gaur bai gugeu Atxabaltak eta bai Atxabaltako gazte mugimenduak be, aurre hartutzie, eta hemen bai bitxosnetan eukiko bai pelota partiduek, pregoian aurkezpena, danetik. Gaua luzatzen hasi da, tani berri zure bila. Hasi die jaixek gazte mugimenduen txosnan, ze moduz? Ondo, goiz ja biegun montajiakin eta, bueno, trastoa mugiruten gauza montetan, azalpenak emuten eta kantzauta esango gauke, baina, bueno, ondikan ezingeke esan, ontsi hasi dielako jaixak, baina bai, ondo, gustora. Noski, noski. Zuk irakurri dozu pregoie? Konta iguzu pixkat, ze da pregoi horren xedea edo ze puntu azpimarratuko zen itxuzke? Bai, beti, bueno, jagoiez urtetxo batzuk egitaragoa protokoloen azalpenak inazten eta, bueno, alburua da prutxo bat jaixeten inguruen mugiruko garen jentia edo ardurak eta turnoak ekiko dagoen jendia, azalpena emutea, bueno, zalantzak eta ez eukitzeko eta jakin berdana jakitzeko. Mutilak, ezazti hortik zuen mozorro edala onena danetatik, ze iritzi daukatzuen? Nik uste baiet, ez? Nien hau mozorrotuta, Ez, holan egunero? Bai, holan egunero. Lana da, Ugarek izon perdigo, no? Bai. Andramai danetan holan ikusiko zauet. Bai, nik uste baiet. Bai, gero, holan ibiliko gare bostegun, eukiko ja kristonun zeina monuek, baina bueno. Ez daukatzue pare bat aldatzeko edo? Igual altzeko gare berak niria eta nik biria holan ere gueltia, igual gueltia, gueltia eta berriro jantziko, igual. Eta gugeu Atxabaltak antolatute jaixek hasteko pelota partiduek dauzko. Ikusi zelako jente pilue batudan hemen, giro aparta dau, eta bueno, ikusiko zeinek irabazten dauen, momentuz hemen David, lehia bizian. Pelota partiduek antolatu dituzue, jaixek hasteko. Zelan doi ez, momentu zela ikuste duzu? Zera biribila ez, ia ikusi gauen arrakasta bat izentzala. Eta pausa emuten dago ez, olako armaiak lepo ikustia, mukuru betea, euskitza izaten dagoen bezala. Eta bai, bueno, pelotan puristentzat apur bat kisultoa da, ze gutxien importan askotan pelotia da girua da garrantzitsuena, baina, bueno, labriten tankerako zer, ez? Juerga asko da kererola itzaki bezala hartuta. Eta orokorren jaixetarako ze espero gaike ze ekintza daz? Bueno, nik uste dut egitarau mardula antolatu dela, nitza, kontzertu batzuk, kirol ekitaldi batzuk, publiko anantzako ekitaldixak, herri baskaixak, kontzertu bai genero desberdinetakoak, eta hori bilatzen duguena, ez? Publiko anitz baten topagune izatia edozein gusto, edozein adin ongi etorrixa izan didan espazio seguru bat eratzia. Ze moduz, prest partidu jolasteko? Bueno, prest edo, bueno... A ver, ikusiko bai, prest. Behintzak girona dau, fronten, así que... Ondo, gustora. Ze jolastu bidozue, binaka, banaka? Bai, gu binaka, ni eta kuadriako bat, aurreko urtean kasualia ez... Zinbaz, apuntago izan jolasteko eta aurten berriro, eta bueno, goguekin, a ver, rebantxa aurreko urteko, a ver. Atzo juerga ederra bota ondoren, gaur Atxabaltako gazte mugimenduen txosnagunien bazkaixe dauko. Ikuste itxo hemen danak kamiseta urdina jantzitxe eta jateko prest. Ea ze daukien bazkaltzeko, kontaukuzkue? Kantu berrit bat sortzen zenbat alegin, zenbat buru hauste ideien atzetik. Herri
Animak lotu zer esan nahi den jakin, eta esan nahi den hori nola dierazi. Kantu herrit bat sortzen zenbat alegin, zenbat burua uste ideien atzetik. Atzo juerga ederra bota ondoren, gaur Atxabaltako gazte mugimenduen txosnagunien bazkaixe dauko. Ikusteitxo hemen danak kamiseta urdina jantzitxe eta jateko prest. Ea ze daukien bazkaltzeko, kontaukuzkue? Makarroiak eta okela gizaua. Zuek preparaute? Bai, ibili gare, atzotik ja dana preparetan eta lanpetu da. Seguro, seguro? Bai, hombre. Ez da ikusten izerriz. Lagunekin edo zela? Bai, lagunekin, kuadreagoekin. Ez di animau elkarrizketa ditzen, ez du bakarrik. Ez di animau, baina ontsa traizion. Bat ingutzau. Neskak, ze moduz? Ondo. Plato favoritue? Makarroiak, beti. Tomatiaz, gaztaiaz, erekin guztia jatu. Berez nahi xedot, ezebe barik, baina gazta botatzen majako tomatia da bai. Ezebe barik makarroiek utzik, hori berrixe da, Bai, a ber, eskeri pixka eta raritian az jateko. Orduen makarroia berez nahi xedot ezebe barik. Zein da zuein egitaraueko lan ikusitxe egun gustokoena edo ze ekitalditarako daukotzu ilustu? Gaurkua. Honena gaurkua edo azkenek egunan. Gure ustez. Oso ondo ba? Zein zukintza hemen, kuadriliaz edo... Barriako batzuk ez gazdanak, baina bai. Animau ez nahi, mezu bat emuteko edo lan ikusten badaue hau gero? Puzzle, amamos. Aurtengo kamisetak urdinak die. Guzteta jatzue kolori, aurreko urteko baino hobeto, txarra? Ba, dana die politxak, Haue politxak da, bai. Dana die politxek, baina bat aukeratu bieko bazau? Ba, panzan urtekoa adibidez, larua, bai. Ondo geratzen zien. Ehun da hogei pertsona batu die Gugeu Atxabaltak antolatutako bazkaixen, hemen ikusteitxo hau danak, maixen jarritxeia jaten hasi die. Paella daukie jateko ikusiko guzteta jakuen. Zemoz bazkaltzen, zerabitzen jaten? Super ondo, gabitz bazkaltzen paella. Eta fuet, eta patatak, eta da segura. Baina fuet eta patata zuek ekarriko zabien. Bai, guk ekarri dugu. Zelan pentsatu zu erosketa itxie, ez da nahiko paellakin edo? Ez, gainera resakiaz, fuet ondo sartzen da. Eta patatak ja hobeto. Así que... Bazkaltzen gustora, ez da? Igual berotute pixka? Bai, hemen bastante bero efektu invernadero eta holako gauzak itzen die. Agenda 2030ko eta holako gauzekin bateratuta. Bai. Ondo, zer daukotzu menuan? Ba, paella, sokarra eta purtxo bat, sokarra, alitekin batera, sokarra. Eta paellaz aparte ze ekarri dozu, itxura baten ez da nahiko paellakin danok ekarri dozu ez zehazte? Ez, ez dakit honek ekarri dago patata batzuk, guacamole bai, eta oixa, ez? Zerbezia. Badau postraik?
Bai, hor da, gazta tarta, uste du. Zelako berue atxabaltan. Baina suertez, hemen dauzko uretako puzgarrixek, behintzat umiek jolastu daixen eta freskatzeko pixkat. Pare bat jolas badaz, ikusiko zein dan divertigarrixena edo kontokozko umiek. Euskara rita herri, Euskara erabili, Euskara mundu daialgi. Euskara ahoan, Euskara kalean, Euskara gure etxean. Zelako inbidixia muteste zuen, kriston beru edo, baina zuik hemen uretan jolasten. Ze moduz? Ondo. Gustora? Bai. Bai, oso gustora. Ze puzgarri da, edo zetan jolastu leik hemen? Ba, gauza pilo bat. Zuen gustokuena edo? Niretzat orkua. Zein bida, kontau? Ba, horri gotze oso eskailera batzuk eta gero da autobogan bat eta bota zeike, eta gero azkenik piztina bat. Zelan animauzare gaur hona etortera? Berazko itzen da berako. Zenbat gradu uste oso eda zelan, ikuste dut 30 bat egongo diela? Bai hortik. Bai, ezta? Eta hemen uretan gustora? Bai. Uxue, ze moduz, uretako jolasak politxek, Ondo. Ze lagunekin etorri zara? Bai. Eta zein da zuen jolas gustokuena, zeinetako zase etxoitzen, lerroa hondixek dazta? Hemengua. Maitatu ez hartu orain, etorkizuna geure gain, gure esku dago bai. Euskara atsegin eta mintzatzen gara lagun elkarrekin, Euskal Herriko txoko eta bazter guztiak maite dituzi. Euskara atsegin eta mintzatzen gara lagun elkarrekin. Zelan, neskak, bero honekin uretan jolasten? Ondo. Zuzen moduz? Ondo. Bero asko dagoelako eta hobeto uretan. Eta animauzare honet etorten lagunekin kuadrilla dana? Edo? Batzuk. Jarri dau taldien eta gelitu gari lau pertsona. Euskara ozago beti. Euskara! Haupa txabalta eta haupa andramaixak! Haupa andramaixak! Erraldoiek atara dituzte kalera gaur atxabaltan, erraldoi zaharrak, erraldoi berrixek, eta horrekin batera jende pilo bat gerturatu da eta giro aparta dago hemen. Erraldoiak atara dituzue, kalera erraldoi handixek, ertainek, kontau pixkat. Bai, fanzan urtien etorri ziren Demetrio eta Rita, gure erraldoi berrixak, eta konparsia sortu du berrixan, atxabaltako erraldoi konparsia, eta kanteria itxia gure gauen, eta hortarako etorri die Txin eta Txin, txinodantzako bi personaje, eta umiak erabiliko ditue, eta atxabaltan ja kanteria eukiko, eta konparsia urtietarako espero osasuntxu eta fuerte gotia. Primeran, eta ze motatako jentie bie da, konpartsa berri hau sortzeko? Badakotzue, holan topo dozue ja jentie, ondikan be bila zabitze? A ber, hemen jende dana da ongi etorrisa. Egisa da, guztako jakula emakumea be gerturatzea, txikinetan badauz, baina nausixen taldean ez, eta tiak zabali idaz mundu danan dako, eta gero eta jende gehiago, hobeto.
dauzela da hor barruen fatie? Umien ilusioa ikuste duzu, azkenean barrutik izuk ikuste duzu, zelan umia begiratzen zuen, kriston bitxua da tornia gainen, eta hori ilusio eta irribarri hori asko muten dago. Eta orain txikinei transmititzea hori eurak be ikustia, ni behi beste umiei aldotzea eta hori ilusio hori partekau da ikaragarria. Gaur ofizialki hasi die Andramaixak Atxabaltan, txupinazo barik, baina jaiek estanden jaue debateako kidien pregoiaz batera. Alde batera zein bestera, nora joan jakin ezina. Argi gelditu zaigu zointzen gure bidea, gibelean utzi pisu azkargatuak akatsak. Pasa pasau barik, disfruta autopera, inungo indarkeritxaik ez dala onartzen, bai? Kontuen hartuta aurten debateak guok inbidogula pregoia, guztoko jartzen, hori berez egitea eta horako ezaugarri zadauzkien jendian inguruan pentsauta bai, jokatuko bagau. Aupa Andramaixak! Eta zeintzuk izango lirateke Andramai honetarako aldarrikapenak edo? Apur bat, danondako Andramaixek izetie, danondako egotie gauzak, edozein generetako jentie, edozein adinetako jentie, Atxabaltakuok, kanpotik datozenak, danondako, eta hori neurodibersidadiekin egiten dugu lan, eta normalien jaixek ez diegoten adaptauta autismo duen jentien dako, hipersensibilidade desberdina duken jentien dako, anistasun desberdineko hori. Eta purtxo bat, danondako gauzak egotie, baina aldi berien danok seguru egotie.
Isilean arama iduri bai lainota lehun bat goxoki bere gana inguratzen naiz handa segina ez du bestek ez duten ikan edo behar bada daikilzuketen hura preso nago bere saretan zen goxo nagoen bere besotan Maitasuna zerrote ez bada luzako ez bada de balde pena edo ez dena atzen bainera zer dator barabian ametxe zinezko amezko iztian egun bizi gaitea zadezagun gau gagurrian zer dator barabian ametxe zinezko amezko iztian egun bizi gaitea zadezagun gau gagurrian Pontx paliazua etorri da gaur, mitarte kalera, eta ume pilo bat gerturatu die ikuskizuna ikustera. Ez umie bakarrik, guraso batzuk hemen daz, Pontx eta Lilitaz gozatzen. Bizikleta bat nahi du, goxokiak nahi ditu, handia nahiago dut. Niretzako nahi ditu, kasa ireki eta bajuko asko zatu. Opari politena, barruan dagoena, misterio handiena, kanpo itxurarena. Opari politena, barruan dagoena, misterio handiena, kanpo itxurarena. Kaxa bat daukat augean, zen jote dago barnean. Paper politez bilduta, korapilo bat buruan. Kanpokoa bezain eder, izango alda bajuan. Ikusten duguna ez da, beti uste duguna. Opari politena, barruan dagoena, misterio handiena, kanpo itxurarena. Opari politena, barruan dagoena. Zer moduz,
Pontx, ikuskizuna eta gero? Ba oso ongi, bero asko indu eta izerdi patxetan, baina ezin hobe, giroa egon da eta parte hartu dute gure lagune, beraz oso pozik, oso pozik. Eta zer gertatu da hemen dendarekin eta udaletxeko alkatea etorri da eta... Ni joan naiz Lili nire laguna laguntzera, baina udaletxeko alkateak denda itxi nahi zuen, aireportu handi batera ikitzeko eta denak egitek botatzeko, eta lagunei esker eta elkarlanari esker, lortu dugu denda aurrera eramatea eta egia bizirik mantentzea. Ze ondo, eta oso bizirik Atxabalta be, ez? Elako giro politxe sortu dan? Oso ongi, bai, itzalpean, eguzkia ere hortxe genuen bisitan, eta giro ezin hobea izan da, Atxabaletan hemen eskertzekoa da, hemengo berotasuna, jendearen maitasuna zoragarriak dira. Noski, ba, primeran, eskerrik asko. Bai, bire esker zuei, aio. Sabrina eta Uxue, Pontx ikusi dozue eszenatokian eta gero jaitsi da eta zuekin hitz egiten egonda. Ze kontetan dau? Ba, aberse moduz pasau dauen eta hola, eta nik oso ondo pasau dut. Eta zuk? Ondo be bai, gustau jaku antzerkisa. Eta zuik dantzatuta abestu dozue? Bueno, abestu jatzuk osoek egun, baina bai, oso politxe izan da. Aia, gustau jatzu ikuskizuna? Bai. Eta zuri, Sara? Bai, pila bat. Ze izen da gehixen gustau jatzuena? Abestiak, danak. Zuek abestu dozue? Ba, ekitzuen letra eta edo... Ez ezakigun, baina, bueno, dantza pixka da egin dugu. Disfrutetan da berdin, ez da? Zein izen da zuen zati gustokuena edo pertsonaia gustokuena? Pontx, ze izan da ausartena. Eta barregarri xebe bai izta? Bai. Habéis venido desde Milagro hasta Aretxabaleta, ¿qué tal? Cuéntanos un poco. Pues mira, te cuento, nosotros venimos desde Milagro, en Navarra, y llevamos, no sé exactamente, pero unos 20 años viniendo a Aretxabaleta el 15 de agosto. A nosotros nos contrata el ayuntamiento pues para que hagamos una serie de actos, como son tocar en la residencia de ancianos o hacer la procesión del pueblo, y luego hacer un concierto después de la salida de misa. ¿Qué tal en Aretxabaleta? Pues la verdad que muy contentos. De hecho, si llevamos tantos años volviendo es porque parece que las dos partes, ayuntamiento y banda, están contentos de venir. Albina Stardust eta Divina Komedia etorri die Atxabaltara. Ikusiko zelako ikuskizuna daukien preparaute, ziur mitarte kale dana dantzan jarriko da biela. Te imaginas un mundo sin pluma,
Un arco iris en blanco y negro, un baño sin espuma. ¿Te imaginas un mundo sin vida, sin pelucones ni plataformas, sin reinonas y sin divas? Déjame ser tal como quiero ser. ¿Qué más te da? Es que no ves que este es mi estado natural. Te digo que no más plumofobia, acaba ya con esa vieja historia. Y grito no más plumofobia, que me angustia, que me agobia. Te digo que no más plumofobia, acaba ya con esa vieja historia. Y grito no más plumofobia, que me angustia, que me agobia. Hazen olako ikuskizuna prestatu duzuen, Eta jendiek ikusi dutenagatik piloa gozatu dau, zer daukatzu zuek esateko? Beti bezala. Ze esan neike, betiko exitua izan dugu. No, baina benetan, Atxabaltan egotia izugarria da, ze hemengoa izan da, etorri da jende ezaguna eta ilusioa egiten dozta. Eta oso ondo pasada be. Hain gertu ez gara bau, ez dau faltaik. Baina bai, oso ondo egon gara, benetan izugarrizko energia beti Atxabaltan. Da gure 3. aldia. Eta miresgarria da olako beroakin ere jendeak nola involukratu den, nola parte hartu duen, nola dantza egin duen gurekin, orduan, eskertzekoa, bai. Noski, zue giro ederra jarte duzue, eta kontau pixkat, zer dela eta bat guztiz beltzez eta bestiek guztiz larroxe, zer da dikotomia hau? Ba, gure bizitza olakoa delako, ni naiz dena arroxa eta koloretsua eta alaia, eta divina da iluna eta beltza eta triste ez dakiten itza, maltzurragoa. Tristea eta maltzurra? Bueno, bai, egia esan, bai. Benetan, daukagun jokua esanatokian badago oso errealitatean oinarrituta, zeren eta oso desberdina gara, baina oso ondo eramaten gara. Así que da pixka bat nola da, aniztasun ariketa bat. Hori da, primeran eskerrik asko bixoi, eta disfruta Andromaixak. Bai, noski, zuek ere gozatu. No más plumofobia, acaba ya con esa vieja historia. Y grito no más plumofobia, que me angustia, que me agobia. Te digo que no más plumofobia, acaba ya con esa vieja historia. Y grito no más plumofobia, que me angustia, que me agobia. Ikusi zauet pasarelan, gero estenatoki gainuen bebai. Zelan animau zare, Andramaixa dielako? Bere, Andramaixa beti animau benbida. Gainera, nire lehenko guna da gaur hemen, así que toperazteko. Eta zuriel, lehenko gune? Ez, nire amairutin horregatxik. Igerten da, abotza, igerten jako. Nire amairutin nabil, baina Andramaixa izan bida baiet, da nahi. Eta badantza, kanta eta kanta, da nahi. Zer moduz, ikusi zaut hemen, dantzan eta pasarelan eta dana? Ba, gustora, lagunekin ez da irten, baina nire zaina irtentzio mea eta oso posi, ba. Dantzan ikusi zaut, hemen koreografia bakitzun, zuk asmatu duzu, zelan? Berak esan da, eta aberrumbiak animatzen dira, baina bat bai bestia ez. Umbie baino gehiago animautea, gian zuek nagusixek, Ez que animatzen dikotzen umbiei bestela, hemen ez dira animatzen ez da. Que me agobia, te digo que no más plumofobia, acaba con esa vieja historia. Y grito no más plumofobia, que me angustia, que me agobia. Eta espero dut Atxabaletan dena onartzea, A la mariquita, a la bollera, a la trans denak, a la bisexual. Eta bereziki gora trans pertsonak, Inoiz baino gehiago babestu behar ditugula. Gaur gaztetxoen egune da Atxabaltan eta alkate txikinek dauzko hemen, udaletxeko balkoire igoteko prest. Luka eta Uxue. Ikusiko, zemoz doien. Heldu da Andramaizetako umien eguna.
gure eguna. Ospatu deigun inor baztertuta utzi gabe, irriparrez eta errespetuz zeriko festa alai eta anik bat. Eraiki deigun etorkizuneko atxalta, denertot atxalta, gora umeak atxalta eta gora Andra Maixa. Mundu berri bat eskuetan, etorkizuna denon artean, zintzotasunean guztiko gara, elkarren ondoan. Mundu berri bat eskuetan, etorkizuna denon artean, zintzotasunean guztiko gara, elkarren ondoan. Luka eta Uxue, aurtengo alkate txikinek, ze moduz? Ondo. Zu ze moduz? Oso ondo. Ze, urduri zingo ziren, ara gora urteteko balkoireta? Bai, super urduri. Eta zein jozu apur bat urduritasun hori baretzeko? Ba, lasai egon eta... Ja. Gero ikusi zauet eta oso ondo bisok, Eta gainera bota itxezue goxoki pilo bat eta jostailu pilo bat. Bai, bota da turuta batzuk, jojo batzuk, eta gauza gehiago. Ume pilo bat gerturatu die, lagun asko? Bai, lagun asko. Bai, asko. Bai. Ondo, primeran, eskerrik asko bisoi, da ondo pasau jaixek. Esan, ze hartu dozu hemen bolo-boluen? Nik hau bakarrik eta hau me lo dio mi hermana. Eta zu? Nik ez dut hartu gauza asko, baina nik usta nire izpiaz. Ze ondo, eta zu? Niri hau emun induztie. Ba, nik hartu ditut honek, ze, sin más. Ena zeiatu asko. Eta zu? Nik txutxe honek, eta, pues, honek. Zaila da lortzeko hemen hainbeste umen artien? Segun ze gauza. Kaixo, ze moduz? Ondo. Hartu dozu zehose, lortu dozu botatuen danetatik eta? Bai, gauza asko. Gauza asko? Bai. Zelan ba, zein da trukue? Korrika baten patie? Bueno, bai, eta poltsa batekin egon da gauza asko. Claro, laguntzaik euki dozu edo zu bakarrik? Laguntzak apur bat, bai. Zeinek? Mali, Enara, Irati eta Nerea. Konta mutilak, ze hartu dozue? Txupatxuz asko, eta mikrofono batzuk. Olako... Zarata handi xataraten daue, hemen dau, dana, zarata zetetan. Bai, dena beteta. Eta zaila da, inbeste umen artien honeik lortzi, ez pare bat gauza lortu duzu, Bai, asko. Alkate txikinek, ze ezautza itxezue? Bai. Lagunek? Bai. Gora Andra Maixa! Guztiok denok batera. Kiliklon taldiek sekulako girue jarri dau gaur Atxabaltako plazan, umien egune da eta ume pilo bat igo die eszenatokira, karaokea kantetan, guazeneko abestixek dauzkien Tol Sarmiento, Danetik. Venga, chaval,
Zenbat aldiz igo zare? Eszenatoki gainen ikuste zauet. Askotan. Eta oso ondo pasadu, hasieran lotza pixka, baina gero ja gustora. Zeitzen da nerbixuek baretzeko? Ustakit, abestu behin baino geixautan eta ja kentzo dutzu lotza. Ze talde handixo osatu duzuen, dano batera igoteko kantetan, ze moduz? Ondo. Zenbat aldiz igo zare, lehenengo aldiz izen da edo? Leleno. Eta urduri? Bai. Ze abesti aukeratu duzue? Aukera berriak. Aukera berriak, oso politxe. Eta zela kantetan duzue, dano batera, etxo duzue abotz diferentetan, o? Dano batera. Dano batera. Berriz behigoko zare? Ez dakigu, igual ez. Igual ez, lotzi esartu jatzu egoin? Apur bat. Apurtxo bat. Kaixo laukote, ze modu, ze abestu duzue? Zeinek aukeratu da bestixe? Danon arpien apur bat. Bestien letrak ezekitzuelako edo guztetan jatzuelako, zelan? Hau badakiulako eta erretxa salako. Eta zein da sekretu ondo abesteko eta ez desafinetako eta? Gogua jartzia eta dantza itxia. Dantza asken jozue? Bastante. Neskak, kantuen ikusi zauet, ze moduz? Ondo. Ze kanta duzue? Zelan da, mai. Aitor Mena, ze abesti politxe, Bai, oso polita. Zeinek aukeratu dau? Bueno, zaiatu gare holan adoste, baina batzuk ez gakigun eta lagun dituzko aukera. Bai, holan. Eta urduri zingo ziren, eszenatokira igo aurretik? Lekuen bai, lekuen bai. Eta gero ja? Gero ja ez, gero ja ondo. Gero ja oso ondo, bai. Zenbat aldiz igo zare, askotan ikusi zauet? Hau da bigarrena eta ontsa bi hau beste bat. Irekiko ditugu atera ateak, oiartzunak ekarri ditza erantzunak, taukera berriak. Lasai gaude baina lauko txegu gana, lau kolore biziko. Argi urdin da zuri, argi zuri eta gorri, argiz josi gaituzte. Sirenale soinua, eta gure oiuak isildu nahi dituzte. Argi urdin da zuri, argi zuri eta gorri, argiz josi
Atxabaleta! Gaur Atxabaltan herridan agerturatu da, hemen plazara, arkupeietan, itzaletan ondo egoten da, bero dau baina ondo, eta paella dauko bazkaltzeko. Zoneuen paella, ja, bukatu duzu? Bai, bueno, dana ez tojan, baina, bueno, bai, gozu egun, bai. Zerezko esan? Ba, oiaskuena eta, bueno, kalamarra eta bai bat zeuzken. Eta gamba batzuko, langostino gamba, bai. Kaixo, kuadrilla, ze moduz bazkaltzen? Ondo, berua, baina ondo. Bai, ez da, itzaletan jarri zare, baina alata bebero. Bai, hemos tenido que emigrar, porque bestela, imposible. Janarixe hona euen? Oso ona, urtero beti oso ditxau urtero beto, baina sorprendidos, egiz esan. Zeintzuk etorri zare, kuadrilla dana, o...? Bai, danak. Badukotzu kuadrillako izenik? Bai. Zela zare? A donde bans? Epa, parte hartuko zue gero jolasetan eta? Bai, danetan. Orduen oin jarrak hartu bide paellakin, ez da? Bai, klaro. Ze gustau jatzue, menua paella ondo edo zehose aldatuko zauki, Ez, oso ona, gainera karri du patatak eta holan. Ahí va. Bai. Oso ondo, ba, eskerrik asko. Hostias, no! Ze modu, zelan bazkaixe? Oso ona, dana. Zuek sukaldatuko zauki olako paella ondixe? Ez dut uste, hain ona ez. Bai. Zein uste duzu dela sekretu olako paella on bat itxeko? Pazientzia. Kaixo, bikote, ze moduz bazkaltzen, bukatu zue? Bai, oso ondo. Ona euen, arroza, paella? Bueno, ni marisko jalarri guztetan, baina bai, ona. Ze jarriko zezuntzuk, marisko espalit? Zazpi bat. Nik sortu da jarriko notzake, oso ona goten da normalian. Alatabe, ez duzu pailakin nahiko eduki, zuen janarixo ekarri oso daukotzu hemen, fuet, txukun zatitxute, patatak, zelan? Oso ondo, ezke ja, aurreko urtietan etorrita gaz, eta batzutan gozia pasau izen dut, esan gaban, bueno, gaur badezpada ekarriko janari ekstra, hobeto faltan ez eukitzia. Eski gero injerrak hartu bidie, jokuetan parte hartzeko parte hartuko zue? Guk ikusi. Zeba? Beruaz, gaur ez dakinik, Ixo, talde, ikuste zauet berotute eta uretako pistolakin, ze da? Hemen Kriston berua iten da. Eta horrekin lortu duzu zehose freskatzi edo no pistolakin? Alegin duitenga, baina, a ber. Bai, ez da. Janarixe ona pastela ikutu bari daukotzu, ez pasada? Bai, orain jatekoa. Ados. Eta dana jandau, eta ja. Ona? Bai, ona zauen, bai. Eguerdion, zelan? Oso ondo. Altxabaltako jai ez da, oso ondo. Azkenengo egune gaur, zemuz pasaitxezu jaixek? Oso ondo, benetan. Primerakoa.
Ondo Andra Maixetan bestela, ondo aguanta duzu azken egunera arte? Bueno, biziraun, ez da gutxi. Biziraun zupe? Bai, horrela, ondo. Atxabaltako kuadrillak leia bizian dabitz, jolasien, ikusiko agian tramparen bat egongo da, agian ez? Ea ze pasetan da, eta ea zeinek irabazte dauen. Paso doble bat Lasturko plazan, txitxarro irekita egongo bazan, zapi bat buruan abarkako oinetan, txintxinotxak patriketan, Ameriketan. Paso doble bat Lasturko plazan, txitxarro irekita egongo bazan, zapi bat buruan abarkako oinetan, txintxinotxak patriketan, Ameriketan. Gazte baten memoria, motorrak kotxe horia, gogoratzeko argazkiz bete zuen galeria. Hamarkada, asteburu eta asteburua mugitu zuen bihotza atera arte. Eta beraino makurtu, lurra miozkatu arte. Altxa, aire! Paso doble bat Lasturko plazan, txitxarro irekita egongo bazan, zapi bat buruan abarkako oinetan, txintxinotxak patriketan, Ameriketan. Paso doble bat Lasturko plazan, txitxarro irekita egongo bazan, zapi bat buruan abarkako oinetan, txintxinotxak patriketan, Ameriketan. Gazte baten memoria, motorrak kotxe horia, gogoratzeko argazkiz bete zuen galeria. Hamarkada, asteburu eta asteburua mugitu zuen bihotza atera. Neskak, zikin jute bukatu duzue jolasien ze pasada. Ba, bueno, azkerian ez are ailegetan hartzen eta urakin badana. Ia karamelo gutxi, sartu bida burua tope, zeko. Onak zare, estrategiaren bat badukotzu edo. Ez, ja, literal. Gehien zikitzen danak irabazten dau. Eta zuik irabazi dozuela esango zaukie? Seguro. Bastakit, puede ser. Ondo, eskerrik asko. Zer moduz fan da jolasa? Oso ondo, gustatu irabazin dugula. Uste dozu, zeren arabera dau, zein bizan? Karameluak lortu. Eta zuik zen baduzkotzu? Nik lau, baina bestia gehiago hartu dauen. Aurpegi guzti bida eta gero buru esartu komplikau da? Bai, oso zaila. Lagundu itxen dago ez, egoze. Ondo ba, eskerrik asko. Zuri. Gazte baten memoria, motorrak kotxe horia, gogoratzeko argazkiz bete zuen galeria. Hamarkada, asteburu eta asteburua mugitu zuen bihotza atera arte. Eta beraino makurtu, lurra miozkatu arte. Bikote, zer moduz jolasetan? Ondo. Zu? Bai, ondo. Irabazteko asmoekin edo ondo pasetara zatoze? Bixak, baina bueno, irabazten mau bobeto. Geixau irabazteko asmoekin. Batez irabazteko asmoekin. Uste hoze badukotzuela aukera, kuadrilla asko da? Bai, gu kogare honenak eta irabazin biou. Zelan da zuen kuadrillan izena? A donde vas? Lasturko plazan, txitxarro irekita egongo bazan, zapi bat buruan abarkako oinetan, txintxinotxak patriketan, Ameriketan. Burua mugitu zuen, bihotza atera arte, eta beraino makurtu, lurra miozkatu arte.
duen sekulako giroaz bukatzaitxo hau Andramaixek, egitarau sendo bat eukidou, ekintzaz beteta, agian ondotorreko jaku deskantzotxo bat. Urrengo urtien, geixau. Agur!